Gu oarsoarrak egitasmotik gatoz, oarsoaldean gauzatzen ari den egitasmotik, eta bueno, egitasmo horrek parte hartzaile edo eragile ezberdinak biltzen ditu. Batetik, nire ezkerreta dago Nekane Artola, gurasoen edo guraso multzoaren ordezkari bezala, eta eskubitara Elena Mendia ikastetxetako ordezkari bezala, eta ni neu norabait udalen edo ordezkari moduan, ez? Jose Luis Agirretxe naiz ni. Oarso irriak aurrentzako aisialdi ezitzaile euskaldun eta parte hartzailea egin nahi duen egitasmo bada. Egitarau bat, herrietan egitarauak osatu nahi dituen egitasmo bada. Eta, bueno, hasiera batean, udalek bultzatu genuen egitasmo bat izan zen, baina berehala hasi bezin proiektu konturatu ginen proiektu oro hartzaile bat zela, ez? Eta ez zela aisialdiaz arduratzen, edo ez zela aisialdia bakarri, baizik eta herrigintzako proiektu bat zela, ez? Orduan, bete-betean ikusi genuen guk hor egon beharra, ez da?